Hezkuntzaz hitz egitean lan mundurako prestaketa eta arrakasta datorzkie burura askori, helmugak, lehia eta baita bereizkeria ere zenbaitetan. Baina gaurko protagonistek oso garbi dute arrakasta ez dela hori. Ondo dakite, arrakasta pedagogikoak ez duela horrekin zerikusirik, norberak bere buruari jartzen dizkion muga gainditzearekin eta zoriontasunarekin duela lotura. Hezkuntza sistemak ordea oztopoak jarri izan ditu historikoki, baina irakasle nekaezinek ez diote utzi inklusiorako bidean urratsak emateari. Horren adibide da, hain zuzen ere, Eskoriatzako Luis Ezeiza eskolako Aspaze tximeleta gela. Bertara etorri gara gaur eta besoak zabalik hartu gaituzte Julenek, Imamak, Belitek eta haien bide lagunek. Gaur egungo gela arruntak prestatuta daz benetan ikasle danen beharrei erantzuteko denbora guztian. Gaur egungo kurrikulumak benetan die irekiak ikasle guztietara egokitzeko. Ditugun metodologiak prestatuta daz egunero 8 orduz ikasle guztiei erantzuteko. Baditzugu baliabide nahikoa. Orduan, galdera baldin bada, ia inklusiboa da gure hezkuntza sistema, nik esango nuke ondino ez dela. Hezkuntza sistema normalean urteetan eta mendeetan erabili da apurtzue poder hegemonikoa mantentze aldea, eta antolatu da beti horri erantzuteko. Claro, zer gertatu da, gizartea aldatuz jundala eta agertu dizela behar desberdinak eta behar berriak. Eta orduan horrezegatik ere hezkuntza sistema junda aldatzen. Orain dakagun hezkuntza sistemak ez du zerikusik orain dela 200 urte geneukanarekin, baina baita ere, ondino ere mantentzen ditu gizartean dauzen desberdintasunak. Nik berdin pentsetan dut, hezkuntza sistema sortzez guztiz homogenizatzailea zala, azkenean zuk ondo esan duzu moduan helburua zan homogenizazio nazional hori edo lortzia, eta zan guztiz segregatzailea, privilegio sozial hutsa zan, eta bakarrik ezaugarri konkretu batzuk zituzten pertsonak zaukien aukera eskolara joateko. Orduan uste dut, sortzez oso homogenizatzailea zala, baina gaur egun uste dut aurrera pauso handixak eman diela. Azkenean, inklusio bide horretan gaz, nik uste dut behondiokan ez duela lortu hezkuntza sistema inklusibo bat, baina pasauare ukitzetik sortzez hezkuntza sistema guztiz selektibo bat eukitzetik gaur egun hezkuntza pasau da eskubide bat izatera, haur guztien eskubide bat izatera. Agian homogenizazioak zerikusia du pentsatu izan dugula beti, gure hezkuntza sistemak formatu behar ditxula umeak produzinorako, sistema produktiborako. Eta horrezatik pentsatu da, produkzio sistema horretan, lorpen batzuk izan behar dizela eta denak berdinek. Eta horrezatik eskatu jaki ume guztiei gauza berdine, erantzuteko zegoen behar ekonomiko horri. Gaur egun, zuk esaten dozu aldatzen ari garela, eta hori ere egia da, aldatzen ari gara, baina ondino ere eskola berak sortzen ditu esan nahi batzuk nun homogenizazio horretara eramaten gaituzten. Naiz eta diskurtsoan onartu aniztasun. Diskurtso politikoki oso zuzena da esatea inklusiboak garela, baina nik uste praktikek ez dutela hori hainbeste erakusten. Eta igual hor badekogu non sakondu, ez? Eta ez bakarrik eskolan, dinot gizarte mailan, ez da eskolaren ez dakiz, baizik eta gure sistemaren funtsa, ez? Azkenen lotuta doalako, ez da, gizartea eta hezkuntza bat doaz. Gizartea aurrera doan enean ere hezkuntza aldatzen doaz, baina hori azkenen argi daukaguna da ez zein dan gure bidea eta behintzat hoi onartuta baldin baukegu ez, eta gure nahiak eta gogoa jarri ezkeo guztion artean, ez, bide hori eraikitzen jun dezakegu. Zer nahi dezu ba? Ea ba, jarriko dugu? Beste aldetik. Punta faltazio gudila. Baizura. Oso ondo. Bueno, tú ves.
erronketan pentsatu, erronketan pentsatu. Inklusioa askotan lotzen da, esaten duguna heziketa premia bereziak dituzten ume horiek eskolan egotearekin, eta hori ez da inklusioa. Inklusioa da prozesu bat, ez da bukatzen prozesu hori. Ezaugarri horiek izan behar ditu, baina inklusioan egotea esan nahi duena da, pixkat jutea ikusten, ez? Zeintzuk diez dauzen oztopoak testuinguru batean, ume guztiek parte hartu ahal izateko, ikasteko ahalik eta gehien eta ondo egoteko. Bai umek, baina baita ere irakasleek, baita ere pase dizen horiek, hau da eskolan dagoen mundu guztia eta komunitate gisa ikusi behar dugu gure eskola. Gure etxea izango balitz modun eta etxe hortan denok izan behar dute lekue. Eta, klaro, zer gertatzen da, inklusioan jartzen dugula fokoa, zeintzuk diez, vulnerabilidadean dauzen kolektiboak, zeren normalean haiek pairatzen dituzte oztopo gehien. Eta oztopo horiek diez, interesatzen zaizkugunak, murrizten jutea, eta, pixka partaidetza hori sustatu ahal izateko. Nik uste dut gako garrantzitsuenak, hezkuntza inklusiboa sustatzeko azkenian, aurrardatza kontsideratzia eta eukitzia benetan kurrikulum bat irekixea nun kurrikuluma egokituko da aurrai eta ez aurra kurrikulum horri, aur guztiei aukera berdinak eskaintzia, baina horrek ez da gure esan danei berdin, hau da, bakoitzan beharrak kontuan hartuz eta bakoitzan beharrak asebetez, eta aniztasuna onartzia, baina aniztasuna onartzia, benetan ikasle guztiai seguro sentiaraztia, ikasle guztiai konfiantza ematia, eta ikasle guztien arrakasta pedagogikoa edo ziurtatzia, esan duena. Nire ustez, askotan lotzen dana, ikasle guztiak gela baten, gela berdinean. Hori nire ustez ez da inklusioa, hori da inklusio faltsu bat, hori da presentzialki o fizikoki baidaz batera, baina benetan euren garapen integral prozesu horretan aurrera itxeko eta benetan ikaskuntza arrakastatxu eta bizi garapen arrakastatxu bat eukitzeko asko saratau doie inklusioa. Benetan sortu bidie testu inguru eta egoerak nun aur guztiei emutentzien aukera, bakoitza bere behar, bere ezaugarri, bere dana kontutan hartuz, bizi garapen horretan aurrera itxeko. Bestearen lekua, jantzea, ulertzea. Adibidez, lehenengo zikloetan, txokoak baldin badaude, gure referentzizko aurrek, bertara joan, parte hartzea sustatu, aurrek eurekin, egon, parte hartzea, beraiek bideratzea. Guk azkenen orientabide batzuk ematen dizkio, nola sustatu parte hartze hori, ez da? Baina azkenen beraiek egiten dute, naturaltasun batetikan dala oso politia, beraiek beste bat bezala onartzen digute, eta horra dirazten da azken finean. Nik uste dut foku askotan jartzen duguela ikaslietan, edo ikaslietan, eta fokuan nik uste dut aldatu inbiko gauela, eta jarri testu inguruan. Eta? Bota! Pelota esa! Pelota! Bota! Toma! Toma! Ume baten garapen osasuntsua egiteko, ez dugu bakarrik ume horrekin lan egin behar. Askotan eta askotan, beste testuinguru batzuetan eragin behar dugu, ume hori beste batzuekin batea egon ahal izateko. Eta hor, kasuistika oso desberdina dauz, baina nik uste dut oso gako importante izan dozuela, nahi baldin badegu gizarte inklusibo bat, ez da bakarrik eskola, zeren da gizartea eta da fokoa aldatu behar dela. Hau da, sortu behar ditugu erantzunak denok ondo egoteko, eta erantzun horiek diez oso anitzak eta jende asko bere barnean biltzen ditunak, eta erakunde eta organismo desberdinak. Nik uste dute, esan ditugune aldaketa hauek eragina badute irakasle batek eskolan edo hezkuntza formalean egin beharko zuen hortan. Horrezegatik, orain arte edukiak transmititu ditu. Eduki berdinak, ume guztientzat, leku eta momentu berean. Klaro, guk esaten dugunak, eskatzen duena da,
begirada horren aldaketak eskatzen du ere irakasleak ere beste leku batetara begiratzea. Ja, gai izan behar gara egiteko beste gauza batzuk, taldean lan egiten, ikaste gure kabuz, izatea formazio iraunkor bat gure bizitza osoaren zehar, gainera pentsamendu kritiko garatu behar dugu, zeren izango ditugun lanek hori eskatuko dute, Orduan, klaro, horrek eragina du irakasleen formazioan. Guia formazioa izan behar da beste bat. Guk ezin dugu irakasle izango dizen hoiei orain erakutsi bakarrik hizkuntza gizarte eta mate. Hori erakasteko. Zeren guk ere, zeharkako kompetentzia hoietan trebatu behar ditugu. Zeren hoiek diez gero eskoletan ere pixkat garatu behar dizenak, ume guztiek ondo egoteko. Eta edukia izango da tresna bat, kompetentzia horiek garatzen juteko. Zuk irakasle edo profesional bezala zure ikaste prozesuan eraikitzen dituzun printzipio pedagogiko horreik benetan inklusiboak badie, gero zure jardunean zuzenean islatuko die. Guk adibidez hemen gure lanian irakasle rola da guztiz bidelagun edo bitartekaria aurra da ardatza eta gu kontsideratzen gare errekurtso bat, apoio bat. Vuelta más. Bitu, hau luxea hori da, luxea hartu. Coaches? Kanpoan, zun dituzu? Beste rol garrantzitsu bat eta etorkizuneko nik uste dela erronka handienetako bat da irakasle rol aztertzaile eta analizatzaile perfil hori eukitzea, zuk esan duzuna bai, azkenean egunerokotasunean ditugun bai ekintzak edo momentuak benetan analizatzia ondo eta begiratzia benetan hor praktika inklusiboak gauzatzen dien edo ez benetan gure... Oztopo horiek non dauzen, zelan hobetu hori. Oztopo horreik identifikatu eta oztopo horrei irtenbide bat emateko edo zer egin ez. Orduan, etengabeko ez dakit ikerketa edo azterketa baten murgiltzia eta benetan ikustea ditugun kulturak, politikak edo praktikak berak benetan inklusiboa dien. Hori uste dut irakasle rolian funtsezkoa dela, hortik azkenean lortzen dielako hobekuntza proposamenak eta hobekuntza proposamenekin batera aurrera pausuak. Gu adibidez hemen etengabegaz identifikatzen. Hemen zein geike, hemen benetan ondo indou, ez? Eta oso garrantzitsua da azken finean baita ere hori aztertzea eta hausnartzea. Bai bakarka eta taldean. Taldean super garrantzitsua. Tximeleta gelan talde bat gea erreferenteak, ez? Dena gaude batea. Eta edozein egoera suertatuta, asko hitz egiten dugu, azkenen perfil ezberdinetako profesionala gaude. Eta bakoitzak bere ikuspegia izan dezake, baina guztion artean saiatzen gea aurrari zer dan hobekien datorkiona, ezta? Eta horren arabera goaz eraikitzen. Hori da, eta gero bai saiatzen gea eskola mailan beste irakasleekin ere elkarbanatzen, ez? Eta hausnartzen, eta jo, zer utzi zaizue hau edo beste, eta beraiek berdin azkenen hau da reziprokoa, ez? Bai, eta zure bai? Elkarrekin? Julen, itxoin. Erronka bat da, denon artean adostea ze hezkuntza mota nahi dugun, jakiteko ze gizarte mota nahi dugun. Eta hori da erronka potolo bat eskuartean dakaguna. Horretaz berbaiten dugunean, hitz egiten dugu sinesmenetan. Eta nik uste dut ere badala erronka bat, bai hezkuntza formalean, baina baita ere gizartean, gure sinesmenak hezkuntzarekiko jutea aldatzen. Zeren, klaro, hemen ere eskoletan irakaslek badut ere familien presioa, beraien umeek ikasteko ez daki zer eta bestea ailegatzeko ez daki nora. Naiz eta eskolak aldatu nahi izan, askotan ere jasotzen den presioa da, familien partetik nahi dutela, beraien umeek gero, ez daki ze garapen profesional izatea horrela gizarteak markatzen dulako. Orduan, klaro, esan nahi doana da, erronka potoloa dela, sinesmen horiek, pixka bateratzea eta adostea nora jun nahi dugun, ze gizarte mota nahi dugun, ez? Arrakasta baldin badeki, ez dakiz pertsonek, ez dakiz ikasketekin, denok nahi izango dugu ara ailegatia, ulertzen badugu arrakasta gisa hori.
Agian arrakasta gisa ulertzen badugu beste gauze bat, eta da pertsonak zoriontsuak izatea, eta beraiek nahi duten hori gauzatu ahal izatea, ez nahi anarkikoki, baizik eta bakoitzak bere desioak bete ahal izatea, agian beste modu baten jokatuko genuke, ez? Baina horretarako ere denok ulertu behar dugu gauza.